Kaltza da Egoitza Fundazioak 8.000 euro jaso dau Zurriko azken astelenean irabazle izan ziren gaztei egindako enkantengatik. Nekazaritzaren itzordu nagusia dan Urriko azken asteleneko gaztaren enkanteko emaitza emoteko ekitaldia ospatu da beraz, Kaltza da Egoitzan Saibor egonda bertan moderatzaile gisa. Gernika Lumoko alkatea dan Jose Maria Gorroñok be parte hartu dau ekitaldian, eta gastronomiaren sektoreak Kaltza da Egoitza Fundazioak sustatutako ekimen komunitarioekin lotzen dauen gizarte balioa nabarmendu dau. Udaletxeek etxen deu Urriko akaboko astelenien, hori subasta hori gaztaiena irabazitzen dena lehenko sarrizi ez da. Da bigarrena. Eta hori bigarren nahi deu zurekin buz, eta motentzu udaletxieri. Eta Karalabitz, lehenengokoa, eta motentzu udaletxieri. Gero udaletxi zeitzen deu, ja tradizio bada urtietakoa, presidentzia kaltzadari ona emotia. Bueno, ni ona etorten nazenien, beti gogoratzen dotaz, geuse asko, ni eta gaztetxu izan nintzenien. Zenio bengo barrezioa naz, erreutxire bidekoa, da, oin lasterratoz Gabonak, eta guetorte ginen, Gabonetan hemen jaiotza bat egoten zen, da ni etorten txena nazekaz, da gogoratzen naz, orduen egoten zen, txakurra handizietarra egoten zen, da jaiotzan, biztuteko, guzteko, diruzatu izan, hamak egoten duzko, da, gu posta nazegara, eta etorte ginen, igual post batera ikusten. Da bakotxa bat txakurra handi batera, edo bigaz bakotxa, da biztuten endon, da gero amari konteuzio ikustun, ez da, da gero ama etorten zen, domekatan, ikusten. Pero luego tengo otros recuerdos, como aquí se criaban cerdos y tenían vacas para la leche y esas cosas, pues todos los lunes, día de mercado, allí cerca del mercado, solía ir un carro grande que llevaba un cerdo terrible dentro y se hacía un sorteo y la gente compraba, pues como si fuera una lotería, ¿no? Y luego se sorteaba al cabo de más de un mes que estaba pasando el cerdo por allí, y ese era para conseguir recursos para la residencia. Y entonces por eso seguimos manteniendo la tradición de hacer recursos para la residencia, ahora no vendiendo el cerdo, porque eso no está permitido, además, sino haciendo esa subasta del queso del último lunes de octubre. Edizin honetan, saritutako bi gazta esleitu dira eta horien zenbatekoa Egoitzan bertan egindako ekitaldi simbolikoan banatu dira. Eulateko Nafarroako Ricardo Remiro ekoizleak egin eban lehen gazta eta 7.400 euroko eskaintza izan eban. Kanalabitz jatetxeak eskainia. Bigarren saria berriz, Legutioko Arabako Bostibaieta gaztandegiak jaso eban eta Zurekin Bus grupo bektaliak erosi eban gazta hau, 700 euroren truke.